Berriro Asman Azazu da Tempora taldearen disko berriaren izena. Gaur goizean aurkeztu dute lana Donostian. Oraingoan, gaur egun taldekidei gustatzen zaizkien kantuen estetika ilunagoetan murgiltzeko apustua egin dute, eta horretarako, Aitor Etxebarria ekoizle izan dute bide lagun. Esan ez dira aurreko diskoa soinu barri goazen zertatzen da, eta hemen apustua izan da, gaur egun bueno, txartz dezkun talde askoren bai nindu, bai tamboko, estetika bizkati bat iluna otan iluna otan soinu alde dut. Eto erretxe garri izan da hor gure lantide, alagun, eta, bueno, bera ba, besen nindu prozesu guztiak. Kantuak beste, bezain bat espalutara, nintzen zaitu gara, eta, bueno, arron progresiboa, elektronika, bueno, polki kutsua ere badauka, badauka tenka kantuen. Ara ere, tenkora izaten jarretzen dut, eta segitzen eta zirako zugeren, eta bakinez gortzutzea tenkora da, eta azala dutzen jugun, eta kolaborazio etxo batzuk egin zegiaz, beti mozartu ditugu batzuk, baina hortan ere ez gai inoiz zarenik izan nabeia. Baina musikari guztik handen proiektutan jortzen da mekan ditu jortzen du, tamiko ere txalitzak edo, bueno, bat egitu, ez da egitu. Baina beti gara dut bideu gure soinua mekantu da bideu, ez? Bere inguruko beste gara musikari kodiatu dugu diskoan. Ano, ala, esetan egiko aizpa, kalin eta kalin etxeberri, ari irukuteko hainbat musikari izan dutuko bere ariak denan desartzen dut horako kantuetan. Juan Salvador ere izan dugu, trompeta jotzen dut bain kantutan. Gonzalo Fernandez de la Riona, de la Riñoa ere izan dut trompoian. Eta, bueno, ez da, sorpresare topatu dut dut. Bueno, du beti babestu behar, apoiatu izan dut behar, egin lagun eta ikasle ez da soa prezio dira dugu egunak estimu amitan dugulako arkaizkano eta tardo zen eta solo denengo izkotikan bere egin zizkuten egitzak egina eta horrein modetan bizkar eman maten bat zelda gota ezagutzen genuelako bere poesia eta bere personare lehi erbiloak egin dizkigu beste ditanduen hitzak hansitzen diskoa egizena maten duena berea da. Eta, bueno, bizar, betiko gai emoitzen abiz, ez? Gizakia betik ozan kezka berdina, baina alkotuk ez, eta, bueno, batxartzen ari duzten lesbos ingurdu eta konkretatzen ari den zoritxarreko bueno, berkatzen ari den, berkatzen abizki urtek ez, eta, bueno, horren inguruko kantu bat dago, ez? Itxasoan ametsak, maitasun kantu bere, bueno, nik uste hori diskoa entzuten duena, eta harakatzea, duenatzea, hori hori manean hori ari diskak kantu entzutenak, eta bale, diskak linea esan nuke diskak testuetekin argi goa da, txarro entzutu da, baina bueno, ez dut entzuten hau. Diskak taldeko kezkak eta batzuko entzatu horazatzen. Jarrain dugu baina menabar, artista gazteak, eta nik uste azalak ea oso ondo islatzen duela diskoa eta tempora zer da, ez? Uste deak oso, bueno, lehen nengo anotatu zuen guke mandako mezua, ez? Eta horre azalen azaltzen da sube baten azala, eta, bueno, lan batibu subeak azala aldatu den dutela, arrastu egiten zuen, eta metafora bat zan diskoaren izenekin bat atorna eta kantu baten izenekin. Berriro azan azazu. Tempora zer bai, tempora zer bai bada, da aldatzen ari dean zer bai, aldatzen ari dean bon musikari, eta aldatzen ari dean talde bat, talde ez bat funtzionatzen duen bon musikari gainean. Aldatzen ari dugu gure proiektu, gure bestelako musika jardunak, musikalanak, talde, baina tempora bai sentitzen dugu entidade eta bizitza propioko talde bat ezin. Horai hau izan ikasiko gara, berriro asmanezazu bere horretan aukezten.
Orduan, hiru data zitzakuta, lehenengoa urriaren hiruan zan esaten dut, bueno, txigidale buruz egin balut prako konzertu bat, eta hori hartzen dut, atzeratu egingo da udan herrega. Eta atzatik torriko dira, Tolosa eta Zarautz momentu, eta Tolosakoa urriaren bederatzen izango da, eta Zarautzkoa berrez urriaren amaseian bat alegoran, eta bestean modelo aretoan.